Goguendeko zu errepubliki etorri zanen zu mei etxego zinen, ezta? Baina gogoratzen az, zan pide bien, txokin zen lego kopizu pide bien, ikurriñe, rojo, amarillo da morau. Da guretzat izaten zan, la da republicana. Da hemen... Ez hori zinen, Non esaten eso? Txomin lego kopizue, baina txomin gabeteize, lego kopizuen, ipine bien la sede republicana. Eskurdin, ezta? Eskurdin. Da gero guitzako zan, republicana. Da gero aberazkizitan guizen, amarillo y blanco, la carlista. Baina guri esan la ikurriña. Guri bakar esan la ikurriña. Eta ikurriña non lego, Eskurdin ez. Eskurdin baina jau, kafe eskurdin erotuko zen. Bai. Lehenko bizura bat be. Ez bidar baina bidar da. Egon zaren batzukide. Baina eukimen dugu, zelan da, areitio. Enkarrit areitio erotu zen duen, han eskutzian ezetzu bat parazionan duen dagoela. Oian ja hila bietzie, baina ordu duen izan zen mediko bat, Don Pedro, Don Pablo, edo zaiz gerzan. Da arek etxera areitio, arek nazionalista hutzek, guri erakotxeko zuen, ni estie zan guten, ja arek zarra zan, baina guten ginen da kantuek eta irlanderak eta erakotxeko zuen, arek areitio. Durango normal jente joaten zan, irlandera ikastera eta dantzan eta kantuek eta... Bai. Areitio horregaz. Areitio, enkarnita areitio, zan. Da hemen aurri egun da, zan da hau etxe rau, hemen dauena. Pero uste goitia. Berusti goitia den zir, Horre nazionalista hutzek. Horre zibekin du jo zien dana. Horre peixen zien, maio nazionalistak de izar, zokontzan. Da guetor ginen frantzitik, eze ginen ez, danak kendu,